Bai, azkenien euskoskiletan nire izan ziabenez, printzipioa zen, jun, eta hain eskolan ikasitakoa. Eta, bueno, jendiak entrenatzen zaban aparte euskoskiletarako bakari, baina nire jo nintzen klasien ikasitakoakin, eta jo nintzen pixkat ikustera nire maila beste ikastetxe batzuekin konparatuta. Nik esango nahan, bain meskan bai mutilak berdin doala segi izan, ikasteko goguak eukibia dira, eta nik gomendatzen goi maila bat itxia lehengo, ikusteko pixkat lan mundua zelakoa dan, eta gero ikusita zu lan mundu hortan, horren arabera segi ikasketak itxen, edo ja lanean gero. Opzio hori badago, zu bateatzen zea unibertsitatetik, eta igual ez dakazu lanik, baina orokorrian IMH-en dauen jendiak, gero lan aurkitze du eta nahiko errez gainera hemen Euskadin lana badago makina herramienta munduan.